Kaixo, zer dela eta zer dela tramankulu bat, denok, ia denok daukaguna. Ezin dugu ura gabe bizi eta orduak ematen ditugu ari begira burua makurtuta. Zer da? Hauxe. Gure gorputzaren luzapen bat dira dagoeneko telefono mugikorrak. Zenbait adituren ustez nola evoluzionatuko dugun ere baldintzatu lezakete. Erpuruak lodituko zaizkigu teklak erabiltzeagatik, bizkarra okertu jarreragatik. Burmuinaren tamaina murriztuko da, haren funtzio asko telefonoarekin egingo ditugulako. Hori gertatzekotan milaka urte barru gertatuko da, baina dagoeneko ari dira beste aldaketa batzuk gertatzen, orain. Adibidez, hizkuntzaren garapena oztopatzen edo atzeratzen ari da aurretan gailu mugikorren erabilera. Horixe da gaurko saioaren abiapuntua. Eta helduak zer aldatzen ari algara hauen erruz. Has gaitezen! Martin Cooper naiz eta telefono mugikor batetik deitzen dizut. 1973ko apirilaren 3an, duela justu 50 urte, Motorolako ingeniari batek konpetentziara deitu zuen AT&T enpresara, haririk gabeko telefonian eskuinetik aurreratu zituztela jakinarazteko. Mugikor batekin egindako lehen deia izan zen. Prototipo arkordea ez zuen gure gaurko sakelakoen antzik. Kilo bat baino gehiago pixatzen zuen, bateriak ordu erdi irauten zion eta 10 ordu behar zituen berriro kargatzeko. 10 urte geroago, 1983an merkaturatu zuten Motorola Dynatac 8000 isa mitikoa. Negozio gizon eta emakumeentzat pentsatua zegoen eta aberatsak izateaz gainera, 3.000 edo 4.000 dolar balio zituen, indartsuak ere izan behar zuten, kilo erdiko gailu bat eraman behar baitzuten belarrira. Bigarren belaunaldiko telefono mugikorrak eramangarritasuna irabazten hasi ziren eta komunikazio estandar digitalek datu trukea ahalbidetu zuten. Historiako lehen SMS mezua 1982 urtean bidali zen eta honela zioen egu berrion. 1984an, IBMek telefono adimendunaren aurrekari bat kaleratu zuen. Ukipenezko pantalla bat zeukan eta oinarrizko aplikazio batzuk. Eta 2007an, Applek mugikorren diseinua irauli zuen iPhonea aurkeztu zuenean. Telefono guztia zen ukipenezko pantalla bat. Datu transmisioaren abiadura handitzearekin batera, irudiak bidaltzeko aukera zabaldu zen, baita interneten nabigatzekoa ere. Gaur egun, telefono bat baino gehiago, ordenagailu txiki bat daramagu poltsikoan. Ia dena egiteko balio du, bideodeiak egin, filmak ikusi, bide motzena aurkitu, eta erabiltzaile berriek gero eta gutxiago egiten duten hori, telefonoz hitz egin. Telebista izan zen lehenengo, eta ondoren tabletak eta telefono mugikorrak etorri ziren. Hala, gero eta ohikoagoa da, haurrak pantalla bati begira liluratuta ikustea. Txikien ongizate orokorraz arduratzen diren profesionalak kezkatuta daude portaera hori, garapenaren alderdi batzuetan izaten ari den ondorioekin. Neska mutilen garapen fisiko, psikiko eta emozional egokiaren jarraipena egiteaz arduratzen diren pediatrak adibidez, ohartu dira haurrak beranduago hasten direla hizketan. Eta posible da, gure bizitzan pantailek duten presentziaren eraginez izatea. Hizkuntzaren garapenaz ari gara, zerbait gertatzen ari zela ikusi zenuten? Ikusi dugu, konsultetan nola gurasoak erabiltzen duten mobila eta hori umeak lasaitzeko,
askultazioa egiten ari garen bitartean. Hori ikusi zenuten, ez da? Txupetearen ordezko zerbait. Eta gero, ikusten dugu lehen baino, ume gehiago, izkera pizkata atzeratuta dagoela. Orduan, hori bi gauzak hori ikusita, jakin nahi dugu, nola erabiltzen dute Gipuzkoan zehar, mobila, bai umeak, bai gurasoak ere bai. Bien artean loturarik baden jakiteko, Gipuzkoan datuak biltzen ari dira 4 urtetik beherako haurren artean, teknologien erabilerari buruzkoak eta eguneroko beste ohitura batzuen ingurukoak, adibidez, ariketa fisikoa. Haurren eta gurasoen datuak jasotzen dituzte. Izan ere, helduen zeregina gakoa da haurrak hizketan ikasteko prozesuan. I love you. Hain zuzen ere, hizkuntzaren ikasketari buruzko teoriek nabarmentzen dute oso garrantzitsua dela ingurunearekiko interakzioa hizkuntzaren garapenerako. Joana Atxa, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikertzailea, garapenaren psikologian aditua da, haurren garapen kognitiboan zehazki. Eremu horretan kokatzen dira, besteak beste, hizkuntza, irakurketa edota empatia. Behar bada konparatzeko, komeni zaigu jakitea zein den aurrek hizkuntza edo mintzamena eskuratzeko erabiltzen duten prozesu naturala. Nola ikasten dute hizketan normalean? Bueno, alde batetik eta lehena da aurraren burmuina jaiotzen denean hornituta dagoela hizkuntza bereganatzeko. Prestatuta dago, bere ekipamendua dakar, ekipamentu bat dakar hizkuntza bereganatzeko. Soinuak entzuteko, ekoizteko, arreta jartzeko elkartrukeei, hitzaren zentzua zein den ikasteko, hori guztia programaturik dago. Hornidura hori hor dago, baina gero piztu behar da. Eta horretarako, eta hori da bigarren elementua, testu ingurua ezinbestekoa da, elkarrekintzak. Umeak behar du, heldu batek zerbait esaten duenean, begietara, begiratzea, begirada mantentzea, arreta mantentzea, begiradaren bitartez elementu bat seinalatzea eta hitza botatzea, eta horren bidez, umeak lortzen du komunikazioa zer den ulertzen eta hizkuntza zertarako balio duen ulertzen. Eta orduan, pizten da bere mekanismoa hizkuntza barneratzeko eta ekoizteko eta esanahiak ikasteko. Hirugarren elementu bat dira prozesu kognitiboak. Umeak behar ditu baita beste prozesu oinarrizko mekanismo kognitibo batzuk. Hizkuntzarekin zerikusia ez dutenak, baina beharrezkoak direnak hizkuntza bereganatzeko. Hau da, alde batetik hornidura, bestetik inputa eta elkartrukea, eta azkenik oinarrizko gaitasun kognitibo batzuk. Arreta mantentzeko gaitasuna, lan oroimena, soinuak eta hitzak oroitzeko gaitasuna eta ekoizteko gaitasuna, inhibizioa, arreta gauza bati jartzeko gaitasuna, eta beste elementu guztiak, elementu guztiei kasu ez egiteko gaitasuna. Esanguratsua den informazioa bereganatzeko. Mekanismo horiek garatzeko oztopo handia bilakatu dira pantailak. Haur eta gurasoen arteko interakzioa ezinbestekoa da hainbat gaitasun kognitibo eskuratzeko, besteak beste, arreta. Domino efektuaren antzera, beste funtzio batzuen garapena ere atzeratu egiten da, adibidez, oroimena edo kontzeptuen antolakuntza. Eta guztiak beharrezkoak dira hizketan ikasteko. Kontziente gara, honek ze ondorio ekar lezaken epe motzera, luzera? Egia esan ez dakit noraino, zeren gauza guzti hauek aztertzen dira laborategian, ikusten dira pediatrian, hezkuntza mailan, baina eguneroko errutinan ez dakit ikusten diren gauza hauek. Gurasoentzat agian normala da, hizkuntza atzerapen hori ikustea edo ez jakitea atzerapen bat dagoela, garapena normala dela uste dute, eta orduan ez dakit kontziente garen benetan horren eraginez.
Eta hemen bi elementu daude leian beti bezala, alde batetik dago teknologiaren aurrerakuntza oso abiadura honean doala, oso azkar doa, eta marketinga, horren marketinga. Eta egia esan teknologiak onurak ditu, eta gure bizitza askoz ere errazagoa egiten du. Eta arriskuak ere bai. Baina bere arriskuak ditu, orduan gauza da oreka bilatzea jakitea, noiz, nola, zertarako eta zenbat denbora. Zeren badirudi, marketing efektu honek eta teknologiaren aurrerakuntza gu baino azkarrago doala, ezta? Eta gure, batez ere gure burmuina baino, azkarrago marketina. Hori da, baina ez zaila den marketing horri ies egitea, ez da? Oso zaila. Gurasook dugu ardura, azkenan, ez da? Aurrei pantailen aurrean uztegatik, eta input hori, esan duzun input hori, ez bermatzeagatik, ardura gurea da, guraso ona. Bueno, ardura da gizartearena. Gizartea sartu da tsunami honetan, ez da? Teknologia behar dugu, gustatzen zaigu, oso erakargarria da, bere sariak ematen ditu, baina bere arriskuak ditu. Gure gaitasunak murriztu egiten ditu, eta ez bakarrik umeetan, helduetan ere. Helduetan ere, bai. Burmuina plastikoa da, eta erabiltzen ez ditugun funtzioak galdu egiten dira. Konexio horiek, funtzio horiek bultzatzen dituzten konexioak galdu egiten dira, erabiltzen ez baditugu. Hori guri ere gertatzen ari, zaigula gertatzen ari zara. Klaro, batzuk esaten dute, niri konzentrazio gaitasuna galdu dut, edo arreta mantentzeko gaitasuna galtzen ari naiz. Hori izan daiteke horren eragina. Mobilak ematen digu saria minutu bakoitzako, eta gure arreta desbideratu egiten du. Orduan gaitasun hori galdu egiten dugu, gure oroimena, gure arreta, gure konzentrazioa mantentzeko gaitasuna galdu egiten dugu. Hombre, hoi ikustea biztando. Ez duzu ikusten kapate itan dara eseita gurasoak umetxek ekin dixilik eta gu ematea eta geldi-geldik umeik ez da. Umeik ez da, eta hola gauzazko. Baina, bueno, oango edukazioa da. Ni adibidez mogia, deiak mezuak bidaltzeko eta gauzegetarako, edo zein telefono bat bezala, eta lanerako. Ni lanean denda bat daukat eta lanerako pilo bat erabiltzen dut. Notizik eta ikusteko, zer da hon nola kuskuseatu askotan nola. Ola jakin gabe zer egin jakimena honen, hola asko. Ze guztira mogiakin, 4 ordu inguru gutxi gora bera. Asko esango nuke ez, asko ez. Baina bai, eta gaina nabaritzen dut batzutan entretenitu egiten naizela, eta behar baino gehiago. Eta orduan denbora galtzen detela. Neiz hori honetan errealatu ziren hile bat, mobilea, aurrenetakoa. Eta esan hon, ez, oso deskuidatu zeate, amonak ez du hau nahi. Eta enteratu inun, da ni ordu ezkeo gabe nago, eta igual bizi nahi. Oseak, ez da emezteneko modernismo biharrikan. Bai gustatuko litzaidake, denboa gutxio pasatzea mobiakin, eta mobiakin egon beharren beste gauza batzuk itea. Adibidez gaur bertan, mobilari gabe, eta senarraren zain, eta esaten nun dago gizon hau, ez da etortzen eta ezin diot, deitu nun dagoen, jakiteko, problema. Gero egia da, beraiak askotan ere, nire umeak esaten diatela, eske zu asko, denbora asko zaude mobiakin. Eta bai, baina ni erabiltzen den lanerako, baina egia da, beraiek nire ikusten diatela mobilakin, eta beraientzat, normala iruditzen zaiela. Askotan umiego nerabetan esaten da, baina nagusik onartu behar dugu askotan gehiagik erabiltzegula. Donostiako BCBL ikerketa zentroan burmuina eta hizkuntzaren arteko harremana ikertzen dute. Eta ondorioztatu dute, burmuina plastikoa denez, badaudela prozesuak garunaren egituran aldaketak eragin ditzaketenak, ez haurtzaroan bakarrik, baita helduaroan ere. Adibidez, zeozer berria ikasi edo aspaldiko zerbait gogora ekartzean. Hortaz, aurretan bezala, helduetan ere eragina dute gure arreta harrapatzen duten pantailek. Zer prozesu aldatzen dira helduak garela mugikor bat erabiltzen dugun bakoitzean?
Beno, gure ikerketen barruan, burmuinari buruz ari garenean, goitik beherako edo behetik gorako prozesuak izaten ditugu. Goitik beherako prozesuak dira gure arreta erakartzen dutenak, gure zentzumenetara iristen den informazioaren bidez. Aldiz, goitik beherako prozesuak dira gauzak egiteko modu kontzientean erabiltzen ditugunak. Goitik beherako edo behetik gorako prozesuak, kontrola da gakoa. Tira, gauza guztiak bezala bizitza honetan. Zenbateraino nahi dugun zerbaiten esklabo izan edo eguneroko lanean lagunduko digun tresna erabilgarri bat izatea. Hortaz bai, kontrola da. Konturatzea zenbat jakinarazpen sartzen zaizkigun, segundo bat dugun bakoitzeko mugikorrari begiratu behar hori. Hori gertatzen baita. Era bat, eta azkenean bizi dugun momentutik ateratzen gaitu. Testu ingurutik ateratzen gaitu batez ere. Gure arreta erakartzen duten gauzak ditu eta arreta galarazteko iturri bat da. Gure arreta mugatua da. Gure gaitasun kognitibo gehienak mugatuak dira. Orduan, arreta maila jakin bat badugu, zerbait etengabe arreta hori harrapatzen ari bada, bizitzen ari garen unetik aterako gaitu. Memoriari ere eragingo dio. Ez bakarrik zenbakiak gogoratu behar ez ditugulako, baita ere, arreta jartzen ez diogun hori ezin dugulako kodetu. Arreta guztiak kentzen ari zaigun tramankulu bat badugu, gauza asko galduko ditugu, edo gure memoriak aukera asko galduko ditu, ezta? Beraz, gakoa dira kontrola eta erabileraren kalitatea. Ariketa interesgarria izan liteke jakinarazpen guztiak kentzea, deiena izan ezik. Horretarako daukagu eta telefonoa. Teorian. Eta hortik aurrera, egun batzuk jakinarazpenik gabe egon ondoren, ikusi zein diren benetan beharrezkoak. Askotan besterik gabe ditugulako hor, eta ez nahita jarri ditugulako. Baina badute alde positibo bat ere, lagungarria, bizitza hobetzen laguntzen diguna. Hori ez da ahaztu behar. Ez, hain zuzen mugikorrez ari bagara da tresna erabilgarria delako eta bizitza errazten digulako hainbat alderdietan. Prozesu kognitiboetan adibidez. Gehiago irakurtzen dugu tresna horri esker. Egia esan gure irakurketa denbora onditu egiten da mugikorraren erabilerarekin. Bestalde, bideojoko asko egiten dituen jendeari gertatzen zaion antzera, batzuetan gure ikusmen diskriminazioa hobetu egiten da. Eta gero, adimenaren arloan ere, duela urte batzuk Flynn efektuaz hitz egiten zen. Efektu horren arabera, populazioaren adimena handitu egiten da urteak igaroala. Azkenean, teknologiaren eta teknologiaren logikaren eraginpean egoteak adimen logikoaren zenbait elementu bultzatzen ditu. Orduan positiboa izango litzateke. Positiboa da. Ordenagailuak erabiltzea ere bai. Hortaz, ondorio positibo hori badu. Mezu positibo horrekin geratuko gara hortaz. Eta keparen aholkua gogora ekarriko dugu. Kontrola goitik behera, ezta? Hori da. Gure lobulu prefrontalak erabaki dezala zer egin nahi dugun, eta ez alderantziz. Mugikorrak ez dezala gure arreta harrapatu, eta airean erabili zer egiten dugun jakin gabe. Eskerrik asko, kepa. Zuai. Lanean, etxean zein aisialdian, ia leku eta une guztietan, adin guztietako pertsonek erabili ohi dugu gailu elektroniko eramangarri bat.
izan erlojua, izan sakeleko telefono adimenduna. Ez dugu gure egunerokoa aparailu elektronikorik gabe irudikatzen, eta erabilera masiborrek besteak beste ingurumenean inpaktu handia du. Nazio Batuen ingurumen programaren arabera, urtero 50 milioi tona zabor elektroniko sortzen da munduan, eta ingurumenera kontroli gabe iristen bada, arriskuan jar dezake izaki bizidunen osasuna. Euskal Herriko Unibertsitateko Ingeniaritza Eskolako ikertzaileak arazoaz jabetuta, bateria konpostagarriak erdiesteko lanari heldu zioten material ez kutsakorrak erabiliz. Energia gordetzeko beharra handia baita. Zuritzeko Unibertsitateko ikertzaileekin elkarlanean, proposamen zehatz bat egitea lortu zuten. Elektrokimikoki konpetitiboa den eta elementu ez toksikoetan konpostagarria den bateria. Horretarako lehen gaiak hautatzea izan zen ikertzaileek ebatzi behar izan zuten lehen erronka. Litioa alde batera uztea erabakia baitzuten. Eskuragarri ditugun materialak hautatzeko oso mugatuak dira. Degradakorrak izan behar dute, ezin dute toksikoak izan. Horren saiatu ginen muga horien barruan topatzen ze aukera genituen. Eta lehenengo gauza egin genena da zinkioi bateriak hautatzea. Ez ditugu erabili litio-ioizko bateriak, hori badituzte normalean elektrolito organikoak, pizkat toksikoak direnak eta sua ere hartu aldutenak, hainbat segurtasun arazo dituztenak. Horren aldatu ginen sistemaz eta erabaki genuen zinkioieko bateriaekin lan egitea. Bateriak oroar bi elektrodo, katodoa eta anodoa eta elektrolitoa izaten ditu. Elektrolitoak ioi eroankortasuna izan behar du. Izan ere, karga mugitzeko, ioiek elektrodo batetik bestera joan behar dute elektrolitoan zehar. Jatorri naturaleko biopolimeroekin hainbat saiakuntza egin eta gero, elektrolitoa algetatik eratorritako agarosa eta zelulosa gel batekin egin zezaketela ikusi zuten. Eta horiek bai, ematen zizkiguten aukera oso interesgarriak oinarrizko zientziari begira, mekanismoak ulertzen eta horrela, eskakizun teknikoak ere betetzen zituen, eta gero gainera biodegradagarriak dira. Bai, jatorri naturalekoak, biodegradagarriak eta ez dira toksikoak. Horren, hori izan zen gure lanaren esparru edo zentrala. Katodoa ere jatorri naturaleko materialekin egitea erabaki zuten. Polidopamina izan zen erabili zuten polimeroa. 2 urteko lanaren emaitza izan zen bateria konpostagarri ez toksikoa. Berez, ez du betetzen material konpostagarrientzat legez ezarritako degradazio portzentajea eta abiadura, baina saiakuntzak frogatu zuen bateria konpostagarria egitea posible dela. Bestetik, bateria horrek badu ezaugarri bat orain arte munduan bakarra egiten duena. Telefono mugikor batek bere balio bizitzan zehar beharko lituzkeen karga guztiak emateko gai da, eta merkatuan dauden bateria konpostagarriek ez dute karga berritzeko aukera eskaintzen. Elektrokimikoki konpetitiboa da. Zan nahi dut, bateria hau erabili alzan frogatu dugu 4.000 ziklo baino gehiagotan. Horrek esan du, 4.000 aldiz kargatu eta deskargatu daitekela. Eta geuk ez dugunean erabiltzen, konpostatu dezakegu. Hori da, 2 baldintzak, konpostagarria eta elektrokimikoki konpetitiboa. 2 horiek uztartzen dituen lehenengo lanetarikoa da. Ingurumen arazo jakin bati erantzuteko helburua du diseinatu duten bateria eramangarriak. Izan ere, mugikorrak zein bestelako gailu elektronikoak errazkal daitezke eta osagai toksikoak dituztenez ingurumenean kalteak eragin ditzakete. Badaude polimero batzuk degradakorrak direla, baina degradakorrak dira baldintza espezifiko batzutan.
neuk itsasora botatzen badut, eta hori badoa Ipar Atlantikora, 8 gradutan, ez da degradatuko. Horren, ulertu behar ditugu degradazioa inguru giro edo baldintza desberdinetan. Topatzen dugu helburu bat, gizarteak eta inguruneak behar duena, gero goaz oinarri zientifikoetara, ulertzeko zelan hobetu dezakegu, eta gero pizkat ingeniaritzako perspektibarekin, saiatu hori hobetzen. Lortutako ezagutza oinarri hartuta, beste material biodegradagarri batzuekin lanean segitzen dute. Kitinarekin ari bira ikertzen. Zelulosaren ondoren polimero ugariena. Ondjoetan, legamietan eta ornogabeen exoeskeletoan dago, baina ekoiztean ingurumen inpaktuak sor daitezke. Eta horiek saiestea da ikertzaileek beren buruari jarritako helburuetako bat. Beti ere, energia gordetzeko arazoari aurre egiteko asmoarekin. Auskalo zein bide hartuko duen etorkizunean gailu mugikorren teknologiak, baina agian aukeretako bat hau izango da. Metabertsoa eta usainak biltzen ditu proposamen honek. Bartzelonako azken Mobile World Congressen aurkeztu zuten. Eta ideia da, Kataluniako hiriburuan virtualki oinez goazen bitartean toki bakoitzeko usain esanguratsu eta berezienak jasotzea. Alegia, lore freskoen usaina Rambletan, Kresalarena Bartzelonetan, Intzentsuarena Santa Maria del Mar Basilikan edo belar moztu berriarena Camp Nou inguruan. Sortzaileen esanetan, murgiltze esperientzia bat izan nahi du bidaia honek, teknologiaren muga sentsorialak apurtzen dituena. Horrelako gailuak eramango ote ditugu poltsikoan etorkizunean. Denborak esango du. Datorren asterarte, agur!